2008a atxera utzi dugu, pasaden programan berrikusi genuen urtea ja pasada, azkenik pasada, eta 2021an sartu gara urte berri hau gauza berriak eta espero dugu hobeak ekarri dezagun guztioi urte berrion lehenik eta behin. Zarean zari 208 honetan teknologiari buruz hitz egitea espero dugu, egia esan da nahiko komplikatu eta nahiko kaskar izan dugu gure urte teknologikoaren lehenengo ekitaldia CES 2022 oraindik ez delako hasi. Gaur grabatzen ari dugunean ikusi ditugu aurkezpen batzuk eta gauzatxo batzuk aurkeztu dira, baina egia esan da ez gauza gehiagi. Orduan, alde horretan ezin dizuegu gauza gehiagi kontatu, baina egia da teknologian gauzak gertatu direla eta haiei buruz hitz egingo dugula saio honetan. Teknologiari buruz hitz egingo dugu munduaren beste gauzak ez ditugulako komentatuko. Agian baten bat bai, baina estatu batuekin eta elurteekin nahiko izan dugu urte hau hasteko eta gauza asko gertatu dira jada, baina horiek ez dira gure gaiak. Gu esan bezala teknologiari buruz hitz egingo dugu eta horretara goaz. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta saio honetan beti bezala teknologiari buruz eta beste guztiei buruz hitz egiteko. Hemen daukagu gure kolaboratzaile Maitia nagusiena gainera, hau da, edade gehiena daukana, eta beti teknologiaren berriak bilatzen dituena eta eskaintzen dizkiguna. En fin, bi astetan behin. Hau guztia esan da, arratsaldeon Borja. Arratsaldeon Inigo. Esaten duzun bezala, beti berriak bilatzen ditut, eta batzutan aurkitzen ditut, berri interesgarriak. Batzutan bai, egia esan da, aste honetan teknologiari buruz ez da, azken bi astetan ez da ezer gertatu. Berrikusita edo aurreikusita hobeto esan da geneukan, ez? Urtearen lehenengo astean eta azken astean ere ez da normalean ezer gertatzen, eta CESera heldu behar gara zerbait izateko. Aurten CESa pizkat lekuz dataz mugitu dute eta urtarrilaren 11tik 14 ospatuko da. Kasualitatez, gu saio hau 10 baino lehen grabatu behar genuen. Bai, normalean gure Sarean Zeharren lehenengo programa ia uste dut temporada denboraldi guztietan izan dela lehenengo programa CESari buruz hitz egiten, baina kasu honetan, urte honetan, justu ez dugu topatu CESa gure atzean dagoela eta ez aurrean, eta ezingo dugu esan, baizik eta nola izango den ekitaldia, eta ekitaldia noski izango dela virtuala, dena interneten
baten bidez, hitzaldiak eta noski baita ere egingo direa aurkezpenak, hainbat enpresa importante beti bezala, Samsung, LG, Panasonic, Philips, Lenovo, Dell, Sony, Intel, TCL edo Audi, adibidez, aurkeztuko dituzte beren apostu garrantzitsuenak 2021 urterako. Egia esan da urte hasiera honetan beste gauza batzuk gertatu dira esaten nahi duen. Ez gara sartuko Trumpeko mobidetan, ez da elurteetan. Trumpekoa agian interesgarri izan daiteke, azkenean Twitter, Facebook eta Instagram beste batzuen artean aukeratu dutelako akontuak iztea edo asko limitatzea Twitterren kasuan betirako itxi dio akontua Donald Trumperi eta suposatzen dugu hemendik aurrera ezin duela beste akontu bat izan Twitterren, baino dena dela en fin, ez dakit oso teknologikoa den hori edo ez. Bueno, posizio politikoa hartu dut esan dezakegu eta hori da beti batzuk eskatzen eta beste batzuk esain beste, baina beti hor dago gakoa hitz egiten dugunean plataforma hauen bidez. Hau da, plataforma aske bat da edozer publikatu albadu eta Twitter, Facebook, Instagram nahi duzuna ez dela ardura dutzen zein eduki dagoen bere plataforman edo prentsa ja medio bat bezala hartu behar dugu plataforma hauek eta beraiek kontrolatu dezakete, baina baita ere arduraduntzu izango dira zeintzuk izango diren hor aurkitu duzun edukiei buruz. Uste dute ez bata ez bestea erdizka geratuko direla, baina etorkizuneko erregulazioa eta legeak eta sistema oso proiektu nahiko zaila dauka hori arautzeko eta ondo arautzeko. Orduan, politika alde batera ustez, geratzen bagara bakarrik teknologia eta nire kasuan legearen arloan. Baina horretan ez gara sartuko. Eztabaida oso sakona delako eta egia esan da. Cesarekin ginen eta Cesari buruz oraindik ezin dugu asko kontatu, baina nahi baduzu pizka bat ideiei buruz hitz egin dezakegu da. Zer espero dezakegun ikustea Cesa honetan. Ces baino lehen horrelako aurkezpen bat egiten ari nintzen eta horretan esan nahi nuen gauzai buruz, Trumpeko gauzai buruz ez dugula hitz egingo, Cesari buruz bai, eta baita aurten dauzkagun gauza berriei buruz. Saio hau beste saio batzuk bezala Twitch bidez emititzen ari dugu grabatzeko momentuan, eta aurten gainera multikamera sistema bat jarri dugu, beraz momentu honetan gubioi ikusten ari beti bezala, bai. Baina baita zure lehenengo planoa jarri aldut edo nirea, baina nirea ez da hain interesgarria esan da. Eta honekin baita ere torri zaigu entzule baten iruzkin bat. 11 daukan ez izena, esan digu zeran ikusten dugun WhatsAppeko azken oharra. Horri buruz geroago hitz egingo dugu. Bai, oso denbora gutxitan. Baina, aurkezpen oso luze hau egin eta gero, Cesarekin sartuko gara lehenik eta behin, 4 egunez ospatuko den ekitaldia, eta gauzatxoak ikusi ditugu da, ez da? Bai, hainbat konpainia adibidez Lenovo aurkeztu du beren gauza edo aparagailu berriak, ordenagailuak, tabletak, monitoreak, non ikusi dezakegu beren urrengo belaunaldiak, hau da, beren urrengo, badakizu, potentzia prozesagailuak, eta pantalla 27 pulgada 4K edo bosgora gailuak, hau da, eta noski zuk gehien espero zenuena, Alejandrarekin integratuta. Begira. Baina zerbait dago mamitsu edo esateko, hau oso berria izango da, pasaden urtean ikusi
genituen tolesten ziren mugikorrak, horrelako bombazoren bat aurkeztu dute oraindik, edo... Ikusi dudana ez, agian oraindik itxaroten ari dira zerbait, ni gutxienez ikusi duena, kasu honetan gure gehien ikusiko dugun gailu teknologia izango dela ja 5G. Hau da, gehiengo mugikorrak, noski, izango dute ja 5G integratuta, eta ez bakarrik potoloenak edo gehien kostatzen dituztenak. Adibidez, Xiaomi enpresak aurkeztu du bere lehenengo mugikor 5G daukana eta esain garestia, bueno, Xiaomiren kasua esain garestia ez da asko izatea, baina Redmi uste dut dela Xiaomiren merke seriea jadanik dauka izango du barkatu 5G. Orduan, esan genezake horrelako hitz pomposo batean 5G demokratizatu egingo dela. Bai, esan nahi baduzu, bai, uste dut 2021 garren urte izango dela 5Garen ja komertzialki urte lehenengoa. Bueno, interesgarri izan daiteke. Claro, bakunazioa zidenez, orduan 5G martxan jarri behar da. Dena interkonektatuta dago. Claro, guztioi kontrolatzeko, eske logika oso handia dauka. En fin, orduan 5Garen komerzializazioa hasiko da, mugikor ia guztietan, baina horretaz aparte zerbait gehiago? Horretaz aparte, bai, pantaietan adibidez Samsung oraindik ez du bere aurkezpen egin, baina espero dute aurkeztea micro LED teknologia beren pantaietan, beren telebistetan, hori ja ikusi dugu micro LED, QLED, eta bestelako teknologiak non ja jendea ez daki zer, batzutan ez daki zer erosten duen, baina, bueno, ez du ideia txarra. Begira, aspiragailu LG aurkeztu du Rumbaren urrengo belaunaldia. Hau da, ja, makina bat autonomoki egin alduena aspiratu, zurgatu, eta zure nola da, fregar? Bai, zurgatu eta garbitu. Eta garbitu, bai. Biak batean. Bueno, biak batean, kakotxen artean, nire etxeko zurgagailua funtzio hori dauka, bata edo beste egin dezake, baina orduan LG esan du biak bat, ez? Irurak bat. Osa, lehenengoa zurgatu, pasatu, zure etxearen edozein dagoen gaizki, eta ja, eta azkenengoa, urez garbitu, ez nukala itxultzaian aurkitu dut, eskerrik asko, urez garbitu edo harrikoa egin, eta bueltatzen denean bere estaziora, dena urez basiatzen da. Oso ja ez daukazu eskusarik zure etxea ez garbituta izateko. Bueno, eskusa izango da presioa, imaginatzen dut ez dela izango merke hau egiteko. Zure etxearen solua, beste guztia garbitu behar duzula. Bai, bueno, zure etxearen solua, bai. Bueno, begira, kuriosoa, baina esan dako, agian urrengo programan zerbait daukagu zesi buruz hitz egiteko, baina aurten nahiko geldo eta berri gutxiekin etorri zaigu. Eta gure entzuleak lehen komentatzen zuenari buruz, WhatsAppeko aldaketei buruz edo oharrei buruz hitz egingo dugu orain. Kontu txiki asko egon dira honen buruan, azken egunetan parte batetik WhatsAppari buruz ez den kontu edo espezifikoki ez den kontu bat izan dela Apple argitaratu duela bere App Storean gutxika App Storearen aplikazioaren beraren aldaketa bat izaten ari delako, orain jarri dute atal bat non ikusal duzu zein baimen, zein permiso espezifiko behar ditun aplikazio bat funtzionatzeko, eta taldeetan jarri dute aplikazioaren arabera, agertzen da datu pertsonak jasotzen baditu edo ez, edo datu generikoak, ze baimen
behar dituen, eta bar. Eta kasu askotan, adibidez, WhatsAppen Facebook, kasuan. WhatsApp eta Instagramen kasutan, ikusi dugu, zerrenda oso luzea dela, eta gauza asko jasotzen dituela Facebook bere aplikazioetan. Bai, kasu askotan ez dakigu zenbat baimen ematen diogu aplikazioei eta konkretuki Facebookek dauzkan aplikazio guztiei, gehiengo erabiltzen dituztenak noski Facebook, Instagram eta WhatsApp, eta kasu honetan bai dakigolako sartu da polemika, zeren eta WhatsApp eguneratu ditu bere baldintza orokorrak beren erabilei gainera mezu konkretu zuzen bat emanez, zuk, ez dakiz gertatu bazaizu, baina aplikazioa irekitzerakoan edo aplikazioa berriz ere irekitzerakoan ateratzen da mezu bat, non zuk ikusten duzu WhatsApp bere baldintzak aldatuko dituela, eta zuk daukazula otsaiaren sortziratik sortzirarte, barkatu, baldintzak aldatuko direla otsaiaren sortzian, daukazu sortzirarte baimena emateko, hau da, Gainera, baiestatzeko. Zuzenean egiten ari dut WhatsApp, bere baldintzak eta pribautasun politika... Ez daukazu kamera, ikusi dezagun. Hemen jarri dezaket. Jarri kameran, nola atera zaizu. Hemen kameran agertzen da. Bai, ikusten da. Vale, orduan hemen behan daukat botoitxoa, bai estatzeko edo ez estatzeko. Kontua da, kasu honetan Facebookeko zerbitzuan daudenez integratuta, gordeko dituztera baita gure txatak eta haien bidezko ideatuko dituztela. Gauza da, baiestatu alduzu oraintxe bertan, gerorako utzi, baina otsaiaren sortzian, otsaiaren sortzian ez baduzu baietzezan, ja aplikazioa, pum, aplikazioak egun... izten da, edo ez duzu erabiltzen beste kasutan gertatu da, aplikazioak utziko dizun bakarra, izango da, baldintzak baiestatu, eta ja. Bueno, en fin, ni momentu zixari emango diote zertarako interes gehiagirik. Gainera, honekin beste aldaketa batzuk egon dira, adibidez, haien webgunean jartzen zuten definizio ez oso tekniko batean nola egingo ziren, nola egiten dira klabe publikoa eta pribatuaren komunikazioa, sortze prozesua zure txatak pribatuak izateko, eta lerro batean jartzen zuten WhatsApp ez ditu klabe hauek gordeko. Kasualitatez, hori kendu dute. Ze kasualitate. Bueno, ez dugula esan, zeintzuk dira aldaketa horiek? Zer da konkretuki WhatsApp aldatuko duena? Aldaketa horiek WhatsAppek erabiltzaileen gandik jasotzen dituen datuei eta horien tratamenduari dagozkie, baita negozioek Facebook nola erabil dezaketen euren zerbitzuak hartzeko eta WhatsAppeko elkarrizketa kudeatzeari ere. Hau da, ez dut esango kristianeraz esan da, baina edonor ulertu alduen modu batean. Argi eta garbi esan da. Argi eta garbi. WhatsApp, zuk esaten duzuna edo zuk WhatsAppetan idazten duzuna hartu, eta horrekin hori Facebookeri pasatu, eta Facebookek zugandik gehiago jakiten du, eta horrekin iragarkiak adibidez edo kanpaina publizitarioak edo ez bakarrik bere kabuz, baina dakizuenez Facebook publizitario bezala negozioa dauka bestelako konpainiei, hau da edo egin aldezake kanpaina bat Facebooken, eta Facebooken erreminta nahiko masuak dauzkazu ikusteko nori bideratu nahi diozun mesua. Bai, orokorrean sare sozial guztietan horrela gertatzen da, hau da, mezuak publizitateak iragarkiak zuzentzen dira talde batzuetara eta edo besteetara, bai adina, generoa edo non bizi diren, edo gauza askoz konkretuagoak, adibidez, interes daukaten. Kasu honetan, WhatsAppen momentuz iragarkiak ez dira ikusi, uste dut, nik ez ditut ikusi. Ez, iragarkiak ez daude. Baina, zuzenki. Zure Facebookeko profilarekin nahazten badute informazio guzti hori, Facebookeko
akontuan sartzerakoan ikusiko duzu, zehazki hitz egin duzun WhatsAppen. Bai, guztiok ja aldi askotan entzun ahal izan dugun esaldia esaten duen bezala, produktua ez baduzu ordaintzen, zuk produktua izango zara. Ba, horrela da, gainera, uste dut 2012an haien blogean esaten zuten, justifikatzeko WhatsApp iPhonean ordainekoa zela, bere momentuan euro bat edo horrelako zerbait ordaindu behar zen, haien blogean jartzen zuten tarifa hau jartzen dugu zuek produktuak ez izateko, publizitatea ez da egongo WhatsAppen, bueno, en fin, guztia oso, bueno, guztia aldatu daiteke bizitzan. Dena den, beste gauza batzuk eman dizkigute, hau da, WhatsApp horrelakoak egiten ditu beti, lehenengo gauzak aldatzen ditu zure txarrera eta gero esaten dizu, bueno, baina gailu bat baino gehiagotan erabiliat duzu WhatsApp, bai, Telegram bere lehenengo momentutik hori usten zuen, baina bueno. Hori esaten duzu, zeret bitartean, WhatsApp hau egiten duen bitartean, prestatzen ari da, soporte emateko zuk gailu bat baino gehiago erabiltzeko aldi berean, beren urrengo betan edo bere aplikazioaren urrengo belaunaldian. Orduan ja, kenduko dute Telegramen, konparazioa egiten baduzu, uste du Telegram bere lehenengo momentuan atera zenean hori ja egin alzuen. Baina hori eta mezuak editatzea eta double check eta nahi zenun guztia. Hainbat gauza. Kontua da, suposatzen dela WhatsApp chat guztietan pribautasun kapa hori jartzen duela, orduan komunikazioa gailu batetik bestera izan behar dela, baina bueno, ikusten duzue aldi berean ere egipzioarena egiten ari dute, vale? Eta alde batetik bai, kode pribatua eta publikoa sortzen dugu zure txatak pribatuak izateko, baina teklatuan jartzen duzuna hemendik jasoko dut Facebookera pasatzen. Ez direla, ez daudela ikusten zuk egin duzuna, ez? Horai egin alduzu hau egipzioarena horrelako zerbait da, ez? Tiri. Parte batetik eman, baina beste partetik hemendik jaso. Orduan, horrela doa. Gure entzulea Amaikak esaten digu parte batetik WhatsAppeko estadoetan jarreko zituztela, barkatu. Iragarkiak esan zutela aspaldi, ez txatetan, hau da bakarrik estadoetan egia esan da, nik ez dut estadoek ireki duela ez da gitzen bat. Inoiz ikusi. Ilabete, sin más. Hau da, estorietan, edo ez... Bai, estorietan, WhatsAppeko estorietan. Instagramekoetan iragarki asko ikusten ditut. Azken boladan, baina WhatsAppeko kontua alde batera utzi dut. Eta, bueno, gogoratu baita, Androiden hasieran ordaindu behar zela ere, behar zela kakotxen artean, hau da, beharra bazegoen, baina egia esan da... Guzti gogoratzen dugu nola ez zenun ordaintzen eta bizpairu egunetan zure zerbitzua bueltatzen zen eta beste 6 hilabete edo 8 hilabete edo 10 hilabete zen euskan eta jaskenean esan zuten begira, eske uste dut hemen ez duela ordaintzen gaztelaeraz esaten den bezala ni el tato. Horrela zen. Por cierto, Telegrami buruz zerbait gehiago daukagu komentatzeko, ez da? Bai, WhatsAppari buruz hitz egin dugu, baina aprobetxatuko dugu pizka bat kompetentzia mentzionatzeko, eta WhatsApparen kompetentziaren bat dela Telegram. Telegram, hasi zen WhatsApp justu, popularra egin zen WhatsApp justu, saldu zenean Facebookeri, eta bere promesa izan zen beti doainik izango zela, eta beti zure pribautasunaren alde egingo zuela. Bigarrena oraindik mantentzen dute, eta lehenengoa pizka bat ukitzen ari dira, edo planeatzen dute ukitzea. Ez kezkatu. Telegram ez da guztiz ordainketaz egingo, baina hasiko dira metodo batzuk
dirua lortzeko. Hau da, Pavel Durov dela Errusiarra Telegram sarri zuena, pizka bat, uste dut, diruarekin agian ez dauka arazo askorik milionarioa delako, baina pentsatzen ari da, que haya... Diru pizka bat atera behar diogu honi, ekilibrio bat izateko, azkenean... Aprobetxatuko du urte honetan ja 500 milioi erabiltzaile aktibo lortu ditugula, ez dagoela gaizki, zifra, eta urte honetan, 2021 urtean, hasiko gara zerbitzu premium eskatzen. Hau da, Telegram freemium modelo batera, edo modelo batekin konparatuko izango dugu, zeren eta hasiko dira funtzionalitate premium eskaintzen. Hau da, funtzionalitate ordainketakoak eta gehiago emango dizutenak. Bueno, hau da, Telegram Plus bat. Bai, suposatzen dut, hau izango da, azkenean funtzionalitate berriak edo, erabiltzaile oso intentsiboak erabiltzaile hoiei bideratutako ezaugarriak ordaintzekoak izango direla. Hau da, zutabiok suposatzen dut Telegram normal erabiltzen dugula, baina badago jende Stickerretin, stickerrak ja dela horrelako emoji potenteak direla, eta horrekin badaude dendak, non sticker premium egiten dira, eta stickerrak ikonoak zure mugikorrean bezala, pak batzuk diruaren truke egin dira. Hori aukera bat izan daiteke, gero beste aukera bat izan leike adibidez 1000 eta 1000 pertsona izan nahi badituzu talde batean edo kanal batean hori erde ordaintzeko izatea, gaur egun limite bat dago, ez dakit 5000 pertsona diren. Enpresei zerbitzuak eskaintzea, hildo horretan. Claro, enpreseko profilak izatea, non ordutegi zerbitzua jartzen diezu, edo horrelako zerbait, hori oso interesgarri izan daiteke, funtzionalitate basikoak edo gaur egun ditugun ezaugarriak doainik mantentzen badira. Bai, Pavel Durovek azaldu duenez, proiektu teknologiko batek eskala hori lortzen duenean, normalean bi aukera daude. Dirua irabazten hastea, kostuak estaltzeko, edo enpresa saltzea. Kasu honetan esan du... WhatsAppen sortzaileek egin zuten bezala. Claro, kasu honetan esan du, saltzea ez interesatzen zaidalako, baina, saiatuko gara betiko erabiltzaileak ez nabaritzea. Erabiltze gehienek, berak esaten du, erabiltzaile gehienek ez dute ia egarriko. Egia den eta bere hitza betetzen duen. Momentuz, Telegramen egin dute, esan duten. Egia da, alde batzuk daudela WhatsApp eta Telegramen artean eta jende askok esaten du, Telegram esaten duzue pribatua dela, baina chat guzti horiek irekita daude, egia. Hau da, chat normalak gailu bat baino gehiagotan ikusializateko ez dira kodifikatzen. Baina, egia esan da, parte hori niri pertsonalki ez zait hainbeste importa, baina chat pribatuak sortu nahi badituzu. Atalau bukatzeko Inigo, predikzio bat egin dezakegu, uste duzu otsailaren 8 arte exodo bat gertatuko dela WhatsAppetik Telegramara 2014 urtean hasi baino ez, eta WhatsAppek erortzen den bakoitzean jarraitu baina ez, hau da, pikoak ikusten ditugu, ni gutxienez Telegramen aplikazioa askok daukaten bezala, dauka notifikazio bat, non, bakoit zure kontaktu batek Telegram egiten duenean, esaten du, ez dakiz nor, Telegram egin du. Eta zu, noizbaitean ikusten duzu bat, 2, 3, eta piko horietan, non WhatsApp erortzen da, edo horrelako komunikazioak agertzen dira, WhatsApp egingo latigo ateratzen da, eta zure datuekin komertziatuko du, zuzenki, edo eskuineko alderdi batzuek esaten dutenean Telegram erabiltzen da. Hori beste piko batzuk dira, baina ez nuen hori esan nahi.
izale ez dut uste. Azkenean, erabiltzaile asko... Trumperi buruz hitz egin duzu, Beitu gertu baita ere dagoen... Baina Trump zuzenean esan du bera beste sare sozial bat erabiliko duela. Bueno, ez dut uste bera esan duen edo bere alderdian horrelako zurrumo... Trumperi errusiarrak esaiote gaizki iruditzen, Baina kontua da beste sare soziale batera joaten ari direla Trumpeko aldekoak, baina bueno, hori zen kontua. Denbora emaiozu. Nik uste dut, honekin gertatuko dena izango da jendea orokorrean onartuko duela baldintxoiek, ez da irakurre ere, onartu Beti eta bezala, irakurri ditut, onartu ditut, eta gur. hori da. Beste izen handi bati buruz itxengo dugu orain, Google, en fin, agertu behar zen gure berrietan, eta gainera bi mugimendu interesgarri izan egin dituelako, bata logikoa eta bestea, ez dakit hainbeste logikoarekin hasiko gara. Google koronavirusa detektatzeko sistema sartuko du baita bere erloju adimenduetan. Hau da, Wear OS sistema operatiboan, jen erlojuak eramaten dituen sistema operatibo horretan, hartuko dute COVID-19 detektatzeko, kontaktuak partekatzeko sistema hori mugikorretan jarri zutena, eta Appleekin diseinatu egin zutena. Orduan, zure mugikorra eramaten ez baduzu, baina erlojua bai, kontakturen bat badaukazu, baita ere klabeak partekatuko dira, eta positiboaren bat badago, esposizio notifikazio hori agertuko zaizuen. Bai, jadanik bagenekien berri bat daitekela esan dezakegu. Googleek abuztuan iragarri zuelako enpresa askorekin hitz egiten ari zela, Wear OS duten erloju adimenduak pertsonak bilatzeko gailu gisa erabil zitezen, virusen aginpean egon zitezken erabiltzaileak aurkitzen laguntzeko. Abuztutak eta gero, jakin dugu nola Espainiako gobernuak adibidez atera zuen bere aplikazioa Radar COVID, horrelako gauza nolabait berdina edo idea berdinarekin, eta Googleen kasuan Bluetooth SIG Exposure Notification Working Group sortu zuen, 130 kide baino gehiagorekin, eta joan den hilean zirriborro bat argitaratu zen teknologia hori bilagailuen bidalketarekin bateragarri egiteko eta infektautako kontaktu baten miaketa albidetzeko. Orduan, asmoa Bluetoothez hornitutako gailu bat arakatzaile gisa erabiltzen ustea zen, eta internetera konektatuta egon beharrik gabe erloju askori hori da gertatzen zariola. Bueno, azkenean kontua da erlojua bakarrik eramaten baduzu eta berak ez badu interneteko konexioa, ara ere Bluetooth bidez kontaktuak jasoko ditu, eta zure erlojura, zure telefonora konektatuta dagoenean partekatze hori egingo du, jakiteko norekin egon zaren, eta kasu honetan Androiden kasuan Google Play Service bitartez egiten denez hau, hori izango da jakin du, bere azken eguneraketan, V20-50-malauan, funtzio hori erreferentzia egiten dioten kode kateak ikusi dira, beraz, baditeke Googleek urrengo asteetan ofizialki iragartzea. Vale, hori alde batetik, eta bestetik Google ere komentatu digut telefonoek automatikoki grabatuko dituztela zenbaki ez ezagunen. Bueno, komentatu ez. Bi berri hauek izan dira kode irakurketak. Googleek oraindik ez du esan ez bata eta ez bestea. Bueno. Anuntziateko momentuak oraindik ez dira agertu, baina
ikusi dezakegu En fin, urgunetan. normalean ez ditugu zurrumurruak komentatzen, baina, bueno... Bai, baina, eske gozearen epokan, ba, edozein... Eske ze komentatzen dugu, bestela, bueno... Vale, Bueno, hor dago kodea, ez da zurrumurroa, hor dago Vale. kodea. Egiten du. Orduan, kontua da, zeri buruz da ezaugarri hau. Ba, ezaugarri hau Googleen telefonoa automatikoki grabatzeko deiak zenbaki ez ezagun bat deitzen badigu. Hau da, gure agendan ez dagoen, gordeta ez dagoen, zenbaki bat. Grabazio horiek telefonoan bakarrik gordeko dira, beraz, funtzio horrik ez du erabiltzailearen pribautasuna arriskoan jartzen, komilen artean nahi baduzu. Gainera, grabazio hori hasi baino lehen bertan parte hartzen duten guztiei jakinaraziko zaie deia grabatu egingo dela, Begira. araudiarekin bate eginez, eta pertsona batek ez badu grabatu nahi, deia bertan bera uz dezake edo besteari dei hori ez grabatzeko eska diezaioke. Begira, hori baita ere legearekin betetzeko importantea da, Espainian suposatzen delako, kasu konkretuetan bai, dei bat grabatu daitekela grabatzen diozun pertsonari abisatu gabe, baina orokorrean eta Hobeto abisatzen baduzu. Bai, enpresa guztitan ikusi dugu orain deitzerakoan esaten digutela, kalitate eta segurtasun Dela eta, bai. direla eta zure deia grabatua izan daiteke. Daiteke. Ez dakigu grabatzen duten edo ez, baina aukera hori badaukate. Ba, esan dugun bezala, Googleen telefonoak funtzio hori aktibatzeko edo desaktibatzeko aukera emango dio erabiltzaileari. Aplikazioaren doikuntzetan etengailu baten bidez egin ahal izango da hori eta modu errazean aktibatu edo desaktibatu ahal izango da. Zalantza da, ea funtzio hori mundu osoan eskuragarri egongo den edo estatu batuetan bakarrik kaleratuko den. Eta esan dugun bezala hasieran Googleek ez du oraingoz ezer esan funtzio hori aplikazioari buruz, baina informazio hori kodean ikusteak funtzioa laster iritsiko dela adierazten du, baina ez dakigu naiz. Kontua da, azkenean, komentatu duguna, pribautasun araudiak ezberdinak dira estatu batuetan eta Europar Batasunean, baita erresuma batuan ere, adibide bat jartzearren. Orduan, kasu askotan Google egiten du gauzak bere merkaturako, Amerikako merkaturako, estatu batuentzako konkretuki, eta gero ja, posible Ondo bada, funtzionatzen badu? Europara ekartzen dute, eta ez bada posible, legalki edo teknikoki dela eta, ez dute. Zu grabatuko zenuke zure ez ezagunekin izango dituzun deiak? Ez, ni... Jakinda edo jakin gabe? Ez, orokorrean ez, kasu askotan ez daukadalako pertsona batzuen telefonoa agendan, orduan norbaitek deitzen bai gauza konkretu bat hitz egin dugulako email bitarte eta nire telefonoa eman dio dako begira. Eta enpresa bat bada deitzen dizuna, hau da zerbitzu teknikoa, edo arreta bezeroengan, edo kuriosa izango da, enpresak esatea lokuzio batekin, zure segurtasunerako dei hau grabatuko duzu, eta zuk urrengoan esateko, nor da, begiratu, zure segurtasunerako orain ni grabatuko du deia. Bueno, izan leike, kasu batzutan, gertatu da, interneten ikusi dezakezu bideo batzuk non dei bat grabatzen dute, orduan, grabatzeko momentuan, esaten diote enpresa horren pertsonari, jakin dezazun, dei hau grabatuko dudala. Begira, oso ondo bintzat ez dakit. Bueno, kexa edo reklamazio bat jarri nahi baduzu, agian ez leike txartu, Baina, kexa edo reklamazio bat jartzeko zure deia zu grabatuta ez dakit ze garrantzi edo ze potere izango duen hori. Hau da, suposatzen da, batetik, enpresak berak grabatu eta erregistratu behar duela zure deia. Bueno, esaten du, podría ser, kasu gehienetan. Podría ser grabada ez grabatuko dutela bai edo bai. Eta hor grabazio hori gordeka egongo da zu nahi edo ez, edo eskatzen baduzu edo ez baduzu eskatzen. Hau da, beren boterea da grabatzea edo ez grabatzea, eta grabazioa gordetzea edo kentzea. Begira, kontu legalei buruz hitz egiten,
Amaikak esaten digu elkarrizketa pertsonaletan ez dela oharrik eman behar beste pertsonare, beti ere guk elkarrizketan parte hartzen badugu legean, hori... Datuen babesarako legeak ez dela aplikatzen pertsona eta pertsona beren kabuz eta gauza pribatu bat bada, eta bai, arrazoia dauka hori esaterakoan. Gaur egun telefono askok aukera hori badaukate, hori baita. Uste dut iPhoneen kasuan ez? Egia esan da ez dakit. Ez duzu frogatu. Baina Androiden bai, orokorrean Bai. Android guztitan grabatu dezakezu. Deia, bueno, eta baita ere esaten digu bakoitzak egindako grabazioa legalki erabilgarria da, baita enpresa baten aurrean. Egia esan da, ni oso eseptiko naiz horretan, edo esaten dut ez dudala interes handirik, kasu askotan momentu horretara ez delako heldu behar, eta momentu horretara heldu behar bazara, bueno, beste erreklamaziorako beste bideak ere badauderako. Baina, bueno, eski kontu legal hauetan, eta kasu hau gainera behin baino gehiagotan irakurri dut, eta egia esan da, dagoen dokumentazioa edo nola esaten da hau, jurisprudentzia, dagoen jurisprudentzia horri buruz, ez dakit oso argi den edo ez. Ba, kasuaren gan izango da, baina ez da... Esan dudan bezala, kasu batzutan eta ez beste batzutan. Bueno, en fin, kontua da Google funtzionalitate hori iragarriko duela, espero, bueno, suposatzen dugu urrengo asteetan. Eta hau esan da, beste kontu batzuk berri askarretan. Ordenagailuak nahi badu, ez du nahi, begira, lagunak ez duela nahi gure ordenagailu maitia gaur berri askarren... Trago bat hartu dezaket ematen diozu momentu, ja, entzen den arte. Hau konponduta dagoelako. Berri askarrak, sarean zehar. Tragoa hartu barik berri askarretan sartuko gara, eta lehenengo protagonista trafiko zuzendaritza izango da. Bai, Guardia Zibilaren trafikoko elkarteak eta trafiko kudeatzeko zentroek eguneko 24 orduetan sartutako informazioari esker eguneratuko dute mapa interaktibo bat. Estrenatu dute errepidearen egoera denbora errealean erakusteko istripuengatiko eta aldi baterako abisuak barne. Hau da, zure web horrian bertan, kasu honetan trafiko zuzendaritzako web horri aldean kontsulta dezakegu eta bertan scrolla egitean, zoom egingo dugu, interesatzen zaigun eremuan, baita nahi duguna, zehazteko, bilaketa eremuak ere baditugu. Baliabide hori sare sozialetako alertei eta kontuan hartu beharreko goraberen aurrean, zuzendaritza, trafikoko zuzendaritza orokorrak, oroar ematen dituen abisuei gehitu behar zaie. Abantaila da, erabiltzaileak bere ibilbide berezia zer aurkituko duen eta ezagutzen edo konsultatzen dituen aukerak baliagarriak diren ikus dezakela, hasierako ez bada. Gainera, meteorologia goraberak esesik istripuen eta bestelako desbideratze edo mosketekin lotutakoak ere ikusten dira. Egun hauetan elurte oso handiak egon direla, erraminta oso interesgarria. Xiaomi Mi 11 kargagailurik gabe salduko da. Ez duzu ezer gehiago esan behar. Apple bere hildoa irekitzen du eta beste guztiak pin pam. Lehenengo momentuan kritikatzen dute, baina ez dute kopiatzeko ez da denborarik izan. Bueno, mugimendu hori enpresaren politika ekologikoan integratu da Applek erabilen duen argudio bera eta egia esan daiteken arren nekez azaltzen du erabakia une honetan. Ikusteko dago kutxako USB kablea sartuko dela baiestatu dena, USB-C, USB-a, edo USB-C eta USB-C izango den. Azken kasuaretan iPhonearekin bezala gaude, jende gutxi badu USB-C ataka duen horma kargagailu bat. Ezin da bizitzan hainbeste kopiatu zure kidei, osea, originaltasun pizka bat mesedez.
Datozen urtean itxiko dira 516 ADSL zentral. Telefonikaren arabera 2025ean ADSL duten etxe guztiek zuntz optikoaren estaldura izango dute. Hala ere, 2025etik horrera ADSL zentralak izten jarraituko dute. Izan ere, zentralaren arabera operadore alternatiboak badaude, 5 urteko aurrerapenarekin eta 6 hilabeteko zaintzarekin itxi behar direla jakinarazi behar da. Orduan, jakinarazi dute, 2021ean izten diren ADSL zentralen zerrendan, eta zerrenda honetan aurkitu dezakegu, adibidez, 15 daudela Araban, 6 Bizkaian, 3 Gipuzkoan edo 1 Nafarroan. Arabakoen artean, Lesa, Argomaniz, La Guardia, Ollón, Peñacerrada, Tres Puentes, Otxandio. Bueno, edo, Otxandio, Araba ez dela. Ez dela teknikoki Araba. Baina, bueno, konsideratzen da. Bai, telefonoetan bai. Edo Zuartango, edo Campezo, eta jundizen bi. Bueno, 3, bai, jundizen bi eta Gasteizen beste bat itxiko dute. Bizkaian ez dakit non dagoen Bizkaian Ubez jarri dute Bizkaia. Bai, Ubez jarri dute Bizkaia, bai. Bizkaian zer daukagu, zerrenda daukazu pantailan, Borja? Bai, ez du jarri pantailan zen eta... Vale, Bizkaian Erletxez Güeñez Sierbana Bakio Zamudio, parke teknologikoarera. Bai, hau logikoa da, hor zuntza dagoelako. Eta Iberdrola dorrean zegoen zentral bat ere itxiko. Gipuzkoakoak ez bilatu, Oiartzun, Mondragoin eta Eskoriatza. Eta Nafarroan? Eta Nafarrokoa... A ver, bai, hori bai. Beste behin. Ez que zerrenda osan da. Nafarroan, bi ziren? Bat bakarra, Funes. Funes? Funes, Litespan, bat. Begira. Baiek itxiko dituzten zentral guztiek. ADSL badaukazue, bueno, jakin dezazuten deskonexioa gertatuko dela. Berri gehiago kasu honetan streaming plataformekin. Bai, Netflix prezioz igoko da Espainian otsailaren batetik aurrera, hobekuntzen truke. Konpainiak 3 modalitateen prezioa igoko du, baina hobekuntzak egingo ditu premium planean. Adibidez, oinarrizko sarbidea ia 11 euro, 10,89 kostatuko da hilean, plan estandarra ia 15, 14,89 eta premiuma ia 20, euro hilean. Plataforma erabil dezaketen gailuen kopurua 8 eraino zabalduko da eta 8K irudi kalitatea eskainiz teknologia horrekin bateragarri den telebista duten erabiltzaientzat. Bueno, hobekuntzak izan dira bakarrik premium presiorako beste guztiak berdin jarraitzen dute, baino 2 euro gehiago ordainduta. Ordon gogoratu Netflix partekatzen duzuen entzat, zuen kidei kuota igo berdiezuela. Eta ja berri askarrak bukatzeko Disney Plusi buruz. Bai, Netflixi buruz hitz egin dugu, baita ere Disney Plusek iragarri zuen 2021ean. Barkatu. Disney Plus edo Disney Plus? Disney Plus, Disney Plus, Disney Gay, Disney Gay. Disney Gay. Disney lesbiana, baita, ez? Andake. Bueno, iragarri zuen 2021ean gure herrialdean bere planen prezioak igoko zituela, baina trukean beste merkatu batzuetan bezala eduki berria sartuko zuela. Eta ez da gutxi izango, telesail edo film gutxi batzuetan bakarrik zentratu ordez, Star izeneko aplikazio bat, kategoria berri bat sortuko zuen. Marka horrenpean eduki berria izango genuke, helduagoa, orain arte zerbitzuan ikusi ez duguna, eta honela Amazon Prime Video, Netflix edo HBO gehiago hurbilduko dira. A ber, kontua da, Los Simpson eta Frozen plataforma berean izatea ez zutela nahi, orduan orain Los Simpson Starren izango dute, orduan, bueno... Zu jarraituko duzu Disney Gayrekin? Ni Disney Gay iarpidetza nuen, en fin, ez dut esango noiztik. Titulol.
Eta ja saio hau bukatzeko titulol izango dugu, berri teknologiko bat, baina barrea edo harridura bilatzen dugu horrekin, konkretuki Borja nire barrea bilatzen du berria ikusi ez badut, berria jada ikusi badut, esango dut, bai, badakit zei buruz den eta ja magia guztia puskatuko dugu. Ba, kasu honetan gaur daukagu istorio edo bitxikeri nahiko kurioso bat. Ikusi duzu iragerki hori non Isabel Coixet esplikatzen du bera oso gertu egon zela zuzendaritza egiteko ese pelikula izan zen, $1 Million Baby. Eta azkenean Clint Eastwoodek zuzendari jarri zen eta esen bat Oscar irabazi zuen eta Isabel Coixet hor oso gertu geratu nintzen pelikula hori zuzentzeko eta Oscar bat baina jasotzeko. Egiazkoa izan da edo hori kontatu du entrevista batean, elkarrizketa batean, eta baita ere iragarki bat egin zuten berarekin istorio bat kontatzen. Baina ez dut Isabel Coixeteri buruz hitz egiteko, bakarrik hori istorio bat delako, baina istorio ia berdina kontatu dute Xbox Microsofteko ejecutibo batzuk zuzendari edo zuzendaritza postutan daudela. Kontatu dute istorio bat non Nintendo bai, erosteko eskaintza bat egin zuten edo bilera bat izan zuten Nintendoren ejecutiboekin, Nintendoren edukiak erosteko lehenengo Xbox konsola kaleratu zutenean. Begira. Eta azkenean hori ez zuten burutu edo... Ez bakarrik... Argi dago ez zutela burutu, baina ze gertatu zen ez burutzeko. Ez bakarrik ez zen burutu, baizik eta ordu bat kontatzen dute iraun zuela bilera hori non Nintendoko ejecutiboak barre egin baino ez zuten egin. Hau da, gazteleraz esan da, se partieron el culo. Eta zergatik? Ba, ez dakit zergatik zen eta ez dakit eskaintza ona ez zelako izan, edo presioa, edo uste dut ez zutela saltzeko asmo ez txikia, eta ordun bilera hori bakarrik izan zen esateko agur. Bueno, horretarako email bat, ez? Ja, eskerrik asko baino ez, baina... Bueno, gauza horiek bilera batean hobeto tratatzen dira. Dena den, egia da gaur egun eta uste dut lehenengo momentutik Xbox eta Microsoft eta Nintendo bide oso ezberdinak eraman dituztela haien bideojoko atalekin, orduan, ia hobe banatuta egotea mix-match arraro bat egin baino, ez? Bai. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Honaino Sarean Zehar 308 hau, non berri teknologikoak birpasatu ditugu, baina ez asko bi aste barru espero dugu eduki gehiago izatea, eta bi aste barru beti bezala eduki hori Borja karriko digu. Eskerrik asko, Borja. Eskerrik asko, Inigo, eta entzule guztioi, urrengo saiora arte. Kasu honetan, gaurko kasuan ere eskerrik asko Twitchen egon diren ikuslei eta batez ere 11 ez izena daukan entzule honi, gurekin elkarrizketa oso interesgarria sortu duelako, eta baita beste entzule guztiei ere, eta baita Mikel Carmoneri berrikuspen teknikoan dagoelako eta irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldeei. Eta esan bezala bi aste barru, Sarean Zehar gehiago, bitartean, Twitterren, Facebooken, Telegramen, Twitterren batez ere gaude, eta gure webunean sareanzehar.eus. Eskerrik asko saio hau entzuteagatik, eta bi aste barru, agur!